euskaltzale bastandar handiaren omenez egiten da, 2 urtez behin ospatzen da ekimen hau, eta Nafarroko bertsolari gazte zein hasi berriei zuzendu dago dakizuen bezala. Haien bertsogintza ezagutarazteko asmoz eta jendaurrean aritzeko esperientzia hartezan. Aurten 10 bertsolarik eman dute izena, eta Ganden Ortzilerian banainen egindako kanporaketaren ondotik 4 bertsolari zein dire gaurkoan finala jokatiko dutena. Saioarekin hasi aintzinetik, Nafarroko bertsozara elkarteak eskerronak eman nahi dizkie Baztango udalari eta Baztango bertso eskolari emandako laguntza guztiarengatik. Hasteko, txalba kitena dira, nahi zuen. Gaurko saiorekin hasi baino lehen, 4 bertsolariek aurkeztuko dugu, nire ezkerretik hasita, zuen ezkerretik hasita ere, Iker Gorosterrazu. Alazne Untxalo. Patxi Castillo. Eta Joanes Ilarregi. Epaile lanetan berriz, Saioa Mitxelena, Izaro Mitxelena eta Jon Abril arituko dugu. Gaurkoan, 4 bertsolariek egin beharreko lana hauxe izan den. Hasteko, 8 handien binaka, gaia emanda Iluna bertso osatu beharko duzte. Gero 8 txikien binaka, ofizioka, bertze Iluna bertso. 8 txikien 2 punturi erantzun beharko diote, gero kopletako saioa izan de, binaka, launa kopla osatu beharko duzte. Eta akitzeko, gaia emanda bakarka bina bertso osatu beharko duzte. Saio puntuagarria hasi aintzinetik dena den, bertsolarien agurrak aitiko du. Gabon den hori zer modu zaute, erran beharko aurrena. Bertsoen bidez alaidezagun, afarian ondorena. 4 gazte gatoz ilusiozta, askatu nahian barrena. Ea saioan ematen dugun, bakoitzak bere onena. Gabon denoi elkartu gara, izeta zena omentzeko. Leitza aldea eta Portziriak, malerreka ere tarteko. Ni errazutik erran daiteke ia Baztandar antzeko. Baina oraindik zerbait falta zait, Baztandarra izateko. Elizondora hurbildu gara, 4 bertsolariak pozik, larri ibiliz ni finaletik, kanpo gelditu naiz kasik, salkatuz 4garrena, 4etatik azkena, baina ez daukagu presik, izeta ez da nola hasten den, nola bukatzen den baizik, izeta ez da nola hasten den, nola bukatzen den baizik.
jantzi, aste honetan beste deus ez dot, ikasi ta ikasi. Elizondora etorri eta bertsoz nahiko nuke jantzi, gaurkoan ere helburua da gozatuta gozarazi, gaurkoan ere helburua da gozatuta gozarazi. Zortziko handiarekin hasiko dugu saio puntuagarria eta lehenbiziko bikotea, Iker eta Lasne. Bi haur zarete. Eguberriak hurbiltzen ari direla eta jostailuen katalogoaren aintzinean zaudete. Oraindik ez duzue deus aukeratu. Katalogoan aurrean nago, ta zenbat gauza ageri, DVD, tablet, ordenagailu, mugikorrarekin segi, pentsatze hutsak jartzen hau jada, momentuan erdi eri, gauza bakarra aukeratzeko, hemen aukera gehiegi, hemen aukera gehiegi. Toisaraseko katalogoa hasia naiz begiratzen, olentzerori gutun polit bat idaztera goazen. Nere ustetan aurten portatu, naiz txintxota xuxen, eta orduan zeba ez dizkit opari denak ekartzen, opari denak ekartzen. Gure jarrera urte osoan mantentzen hainbat motibu, nik ere bateztan nahi nituzke, igual Alasne bai hiru, baina munduan aur asko daude, denok ederki dakigu, ta olentzerok izango aldu, denentzako añadiru, denentzako añadiru. Zu lasai egon berak magia egiten du behar bada, lanpeturikan urte osoan baita 24 gaba, naiz katalogo honi begira. Zu arrotu naiz katalogo honi begira, pozik zu agertu
lagun maitea, nik ez daukat gaur helburu. Naiz zer pentsatu nahi dudan orain, zenbat hementxe apuru. Zuk ikatzana bota didazu, oraingo hontan seguru. Zuri aurreko urtean ekarri, zizulako ote dugu. Zizulako ote dugu. Katalogoan ta gutunean, naiz hartu dudan babesa. Ongi portatu naiz taulentzero, ezingo da aurten kexa. Hainbat opari daude eskura, ez da aukera erresa, ta argatikan aurten eskatu, behar diot nik sorpresa, behar diot nik sorpresa. Patxita Joanes, azken oposaketetan plaza lortu zenuten irakasleak zarete. Azken berriak direla eta gogo gabe zoazte lanera. 2 urte luzez ibilia naiz, nahi nuen honetan sartu, ukondo biak larrutu ditut, dena ongi dut prestatu, baina azkenak ikusi eta beharko dugu barkatu, gaur egunean okerrena da ezin garela kexatu. Naizta duela 2 urte biok, lortu ginun plaza bana. Irakaskuntza gaur egun dago, bere onenak emana. Erabakiak aldatu eta zenolako panorama, hau ez daukagunik ikitatik amestu izan dudan lana. Beti pentsatu dugu zerrote den gaizkia zer ongia, behin pentsatuta gure aldera, ipini baita zoria. Historiako irakasle naizta eginaz memoria, gaur eguneko kontu hause bai horixe da historia.
naiz uste ginun izango zela, dena pozata algara, azken urteetan egoera hau, bera eta bera joan da, gu nahi duguna ezin du egin, esan behar da badazpada, guk agintzen duten hoien guztien txontxongiloak bagara. Bi txontxongilo, bi panpin puska, ikusten dute horrela, behintzat badugu gure arteko animo eta epela, gure aldetik jarrai dezagun lanean beti bezala, seguru nago gerora ere dena hobetuko dela. Ez guk horrela seitzeko ideia, patxi burutik atzen du, lanen seitzeko gogo guztiak neri dizkidate kendu, lanpostutik kanta eskolatik, orain behar naiz aldendu, segure bizik guk aldatzeko, sekula ez da berandu. Zortziko txikiko ariketara pastuko gara, eta hasteko Joanes eta Iker. Joanes eta Iker, Behobia Donostia lasterketan parte hartzen ari zareten bi lagun zarete. Zu Joanes, Iker, larri ikusi duzu, eta ibilbide osoan bere ondoan joatea erabaki duzu badazpada. Bukaeran, Iker esprinean hasi da, Joanes gibelean bakarrik utzita. Iritsi da karrera eguna, ta Iker nahiko gaizki duzu osasuna. Gaizki jokatu duzu gaurkoan laguna, zuretzat hori alda balaguntasuna. Zuretzat hori alda balaguntasuna. Laguntza behar nuen aitortu beharko, hasieran nahiko motel hasi naizelako, baina bukaera da ta egin dut salto, lagunak gara gu bai karreratik kanpo, lagunak gara gu bai karreratik kanpo. Karreran ordun launek ez gara zuretzat, datu hori nik hartu behar dizut aintzat, baina ez dago alderik neretzako behintzat, 2 ordu edo 2 ordu eta minutu bat, 2 ordu edo 2 ordu eta minutu bat.
Baina zu sartu zaitez ni eta ondoren, nik iritsi nahi nuke oraintxe lehenbailen, orain arte indarrak gordetzen nenbilen, Martin Fizek berdina egiten zuen lehen, Martin Fizek berdina egiten zuen lehen. Karreran utzi nauzu azkenik atzean, ta horrek sentatu dit nei gaizki antzean. Nola etorri garen gaur nire kotxean, bueltatu beharko zara zu autostopean. Bueltatu beharko zara zu autostopean. Baina ni lehena naiz eta zulekuko, naiz ta izan nauzun gaur momentun gertuko. Erabili ondoren horren bertzetruko, lasai hurrengo urtean naiz aurkeztuko. Lasai hurrengo urtean naiz aurkeztuko. Alazne eta Patxi? Alazne ezkontzera zoaz. Eta Patxi lagunari soinekoa erostera laguntzeko eskatu diozu. Patxik atxalde osoa darama soinekoak probatzen, zuri Alazne kasurik egin gabe. Denda barrura sartu, naiz suabe, suabe, Patxi zuriz jantzita hemen, parez pare, harri jurikan nago laguna alare. Zertako soinekoa bikoterik gabe, zertako soinekoa bikoterik gabe. Bikoterik ez daukat, baina ez da traba, guztiak probatzea nolako zirrara, arratsalde osoa dendatik dendara, hau lehenengo pertsonan ikusi behar da, hau lehenengo pertsonan ikusi behar da. Naiz aseran barruan nuenik ketasu, hau lehenengo pertsonan enez zenbat mezu, baina guain irriz nago eta enaiz kexu. Despedida bateko ederki zaudezu, despedida bateko ederki zaudezu. Nik susumatzen zaitut, inbidiz bezala, nola zure ezkontza den hainen formala, beldur pixkat baduzu erran behar da
onartzazu hobeki gelditzen zaidala, onartzazu hobeki gelditzen zaidala. Begiratu faktura eta hainbat horri, urdurituko zara eta jarri gorri, neriolako mezurik patxi ez igorri. Nere ezkontzara hola ez zaitez etorri, nere ezkontzara hola ez zaitez etorri. Jantzi bat probatzeko zenolako lana, ez zaizunez gustatu hemen panorama, azalduko nizukenik daukadan plana. Zu izan nahi nuke zure lehenbiziko dama, izan nahi nuke zure lehenbiziko dama. Puntu erantzunetara pastiko gara, Iker, zure lehenbiziko puntua. Baztan 15 herriz osatuta dago. Liluraz begiratzen ta hola nahiago, 16garrena ere dago gertuago, hori gertatu ezkero niretzat akabo. Bigarrena, herriaren gainetik ezin da pasatu. Herriarentzat dugu horixe pekatu, beraz datozenei erran ozen altu, ta haiei ezin zaie deus ere barkatu. Zure lehenbizikoa. Munduak egin digu bira eskuinera, Jakintzazu baziren bertan bi aukera, naizta ez dudan pentsatzen lagun gauza bera, dagoenakin egin behar dugu aurrera. Giza eskubideak arriskuan daude. Emakume eta etorkin denak parez pare, naizta egoera hontan sentitu hain grabe, aurrera egingo dugu guk ziur alare.
Patxi, lehenbizikoa. Zine plato bihurtu da Euskal Herria. Gauza ederra dugu ikaragarria, Leitzan izan genuen lehenengo berria, Arroginago hau da nerea berria. Eta bigarrena, onurarik baldu horrek guretako. Turista denak hartu behar dira aintzako, dirua uzten dute guretzako franko, gure herrian modan dena dagoelako. Joanes, lehenbiziko puntua. Durangoko azoka dugu ate joka. Tara joateko inbehar borroka, gustora joango naiz kotxean igota, urteroko itxura baitugu azoka. Bigarrena, parrandata kultura eskutik helduta. Bitan egin behar da hasi eta buka, ta ni joango naizela behar dut ziurta, Durango ne premia edukiko duta. Urrengo ariketara pastiko gara, koplen ariketara, eta ariketa hontan Ainhoa Astizen laguntza izan dugu, hortaz txaloa beretako ere. Lehenbiziko bikotea, Iker eta Patxi. Iker eta Patxi lagunak zarete. Afaltzera joateko geratu zarete, eta leku berriren bat ezagutzeko asmotan ibili arren, 11 buelta eman eta gero, betiko ostatuko atean zaudete. Leku berriak prediku, zarra data ez harritu, kortari xarren dugun menua, ez dugu inon aurkitu. Nekatu baitizkit hankak, segurura joan ta ez aldatu nere xerra ta patatak.
Txerra da hain tipikoa, gustoko dun mutikoa, eta lehenengo platerarako letxuga ekologikoa. Hori dugu nagusia, ez da horren itxusia, askoz nahiago dugu guk hori ezkeba bata susia. Keba hau da perfektoa, menua da kompletoa, ardo beltza ere nafarra eta bai noski kalitatezkoa. Hauxe da kalitatea, ezer ere ez nastea, ardo gorria askoz nahiago, ez argentinar matea. Hemen geldituz oparo, horrela biok nahiago, ta postrea ere komunara joan, beti libre dago. Oiturak jarraituz aizu, egin behar duzu kasu, betiko legez goazen barrara, ta kontua ordaintzazu. Alazne eta Joanes, anai arreba nerabeak zarete. Kutxa batean, zuen gurasoen gaztetako parranda argazkiak aurkitu dituzuen. Harrituta zaudete. Launa kopla, Alazne hasita. Argazki kutxatik irten, argazki kutxatik irten, gure aia astak irten, enekienik hilea izan zuela noizbaiten. Enekienik hilea izan zuela noizbaiten. Alkohol eta kei arteko, porro batekin kompleto, gero neri esaten dite zerre
esaten dit deus ere ez erretzeko. Begiratu gure ama, begiratu gure ama, neska guapata laztana, bere antza ote dauka, ni naiz bertzetxeko dama. Bere antza daukat eta ni naiz etxeko bertze dama. Ta hemen aita parrezka, ta hemen aita parrezka, neska batekin ze festa, uste nuen ama zela bere lehenbiziko neska. Uste nuen ama zela bere lehenbiziko neska. Neska batekin gustora, eta argazkia froga, ez Joanes gure aita, zure oso antzeko da. Ez Joanes gure aita, zure oso antzeko da. Gure aitak nau harritu, gure aitak nau harritu, itxusi itxura baitu, ez dakit amarekin denola otezun ligatu. Ez dakit amarekin denola otezun ligatu. Argazki ikusten jardun, argazki ikusten jardun, gurasota haien lagun, nahiko irri egin dugu berriz gordetu ditzagun. Nahiko irri egin dugu berriz gordetu ditzagun. Argazkien atakea, kaja itxita pakea, igual hobe izango da gehiago ez jakitea. Igual hobe izango da gehiago ez jakitea. Azken ariketa puntuagarrira pastiko gara, bakarkako ariketara, eta hasteko Iker, hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan bi bertso sartzeko gaia. Banketxetik bueltan zatoz. Hipoteka ez sinatzea erabaki duzu. Libre izan nahi duzu. Banketxetik bueltan zatoz. Hipoteka ez sinatzea erabaki duzu. Libre izan nahi duzu. Goizean jeiki laboralera
ia ongi gordeta. Bankeroak hor dena azaldu, zer sumatu ta zer gerta, eta sakonki paperak lehituz egin dudan azterketa. Ordu erdian galdetu dutta, zertarako hipoteka. Oraindik behintzat ez dut inoren menpeko bizi nahi eta. Menpeko bizi nahi eta. Ja 26 urte beteta, naizta pasa den denbora, lotura gabe bizi nahi nuke, eta atera kanpora. Naiz banketxean onurarako erakutsi hainbat froga. Naiz hipoteka bihurtu zaigun, gazte ontzat egun moda. Naiz ametsetan daukadan nire, auzoan den polit borda. Ametsetako bizilekua aurrerago izango da. Aurrerago izango da. Alazne, hauxe duzu, nahi duzu neurri eta doinoan bi bertso osatzeko gai. Aste hontan, zure 6 lagun atxilotu ondotik, gaur zu ere Audientzi Nazionalera joan zara deklaratzera, zure borondatez. Liskar txiki bat izan zen, ez atentatu zorrotza, bertan etzen hildakorik, urrun zegon eriotza. Bertan parte hartu nuen, eta enaiz argatik lotsa. Kartzelatik entzuten dut, nik 6 lagunen ahotsa. Deklaratzera nijoa, gorputzean izerdi hotza, dardarka ditut eskuak, mila pusketan bihotza. Dardarka ditut eskuak, mila pusketan bihotza. Altsasun guardia zibilak, ikustea ez da arraro,
taberna baten liskarra, geroz eta beroago. Bizpahiru hasi ginen ta, gero etorri gehiago. Orain lagunak kartzelan, egonen dira luzaro. Gure gaztetasuna ta borroka dena akabo, tamalez nere bizitza haien eskuetan dago, tamalez nere bizitza haien eskuetan dago. Patxi, hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan bi bertso kantatzeko gaia. Bertsolaria zara. Aspaldi utzi zenituen plazak. Gaur, oholtzara igo behar duzu, gazte bati txapela janztera. Gaur izetaren final haundia, hurbildua naiz bertara, lau gazte daude nor gehiagokan, hazen olako zirrara. Berrogei urte badira enaiz, aspaldi joan plazara, ta bertsoren bat bota behar dut, ala eskatuta ara, berriz sentitu dut gaurko ondan, gazte garaiko ikara, gazte garaiko ikara. Urduri jartzen nintzen kantuan, horixe zen endredoa, baina berriro igo beharrak bihurtu al nau eroa. Iker Alazne Patxi Joanes, hauesek dira geroa, ta eredu bat eman behar bada, ziurtatuz ondorengoa, nere ikarak salbatzeko da, gaur publikoan beroa, gaur publikoan beroa. Joanes, hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan kantatzeko gaia. Futboleko epailea zara, emakumezkoa. Gizonezkoen partida bat epaitzen ari zara. Partida erdian, bertan behera uztea erabaki duzu. Lehenengo aldiz arbitratu dut, futbol sala ontako kantxan, jendea
laseitun kritikatuaz, neri oiuka zer esan. Ze arbitraje txarra daukazun, neska behar zinen izan. Ta partidua hortxe moztu dut, txilibituak indantzan. Euren matxismo zikina ez dut alperrik zertan nik jasan. Euren matxismo zikina ez dut zertan alperrik nik jasan. Gizon askori gertatzen zaie, egoera barregarria, baina nik gaizki pasatu ohi dut, barruan sumin handia. Egoera nola neretzat dugun ikaragarria, aldageletan sartu naiz eta begitan malkoi zuria. Okerrena da ez dela izango gaur azkeneko aldia. Okerrena da ez dela izango gaur azkeneko aldia. Saio puntuagarri ere akitu den, eta epaileak ari dire, haien lana akitzen. Segiden jakinen dugu gaurko saioko sailkapena eta puntuazioa. Esperatzen dugun biztertian bertze txaloldi eder bat. Esku artean dut epaimahaiaren akta, eta halaxe dio. 2016ko azaroaren 18an Elizondon jokatutako gizeta sariketaren finalean ondoko puntuazioa ematea erabaki dute epaimahaikide. 219 punturekin lehenbizikoa, omen bertzez txapeldun, Joanes Ilarregui. Puntu terdirekin, bigarren, Alazne Untxalo. Eunta lauetan hogeita emeretzi puntu terdirekin, hirugarren, Patxi Castillo. Eta eunta lauetan hogeita hamabi puntu terdirekin, laugarren, Iker Gorostegazzi. Segidan, agurrak aitiko dugu, txapeldunarena bukaerako utziko. Zorionak Joanes saio ederra, bixi joan zaizu edo,
ta entzulea publiko ona, bertzerik enun espero, berriro gara euskara eta bertsolaritzan bezero, izeta arrolegok ziur, hau dena ikusi ezkero, hau dena ikusi ezkero. Zorionak txapeldun, haze bertso festa, hasi eta bukatu, zaigu sariketa, muxutxo bat hemendik, Mariano izeta, zorionak entzule, onak zareteta, larai, larai, onak zareteta. Joanes zu baizara, haundita gaztea, ederki borobilduz zerorren astea. Batzutan tokatzen da, hau irabaztea, eta bertze kasutan gehiago ikastea, baina beti entzule zuei gozaraztea. Baina beti entzule zuei gozaraztea. Eta txapeldunari, Joanes Ilarregiri txapela Mariano Zaldaren alaba den Juana Marik jantziko dio. Zorionak denei gaurko saioa, ederki joan delako, nik uste denak gelditu gala, egindakoak inbapo, iturri zuri eman didazun, denatik eskerrik asko, oain donezteben ferik dieta, hause ospatu beharko. Oain donezteben ferik dieta, hause ospatu beharko. Izanagatik eta segitazue, Nafarroko bertsolaritzaren gozatzen. Ongi pastu, dorazen. Hor zaude, dantzan jauzitan, zer debukara, pasatzen zaiko guaren baitan.
zer dakar ez dut pentsatu nahi, uneak nahi ditut bizi.